Hasiera emango dutzagu martxoko musika eskolako artezkaritza batzordeari, eta bueno, lehenengo puntuen dekogu, aitzen, parkatu, hasi baino lehenago, badazpada, gaur Sabi daukagu, Sabi Paia daukagu gugaz, gero jorratuko dugu gaia, baina bueno, lehenengo eta behin, ba, aurkezteko, badazpada, ba, formalismoa betetzeko, bale? Gero jorratuko dugu gaia, baina bedakizun moduan, ba, behin-behineko zuzendaritza funtziotan daukagu, bale? Orduan, hasiko dugu. Aurreko bileraren akta onestea, ez badago ezer, hau batez onartuko onduke, ez dago, beraz, onartuta. Bale? Bigarren puntue, 2021 ekitaldiko musika eskolaren likidazioaren kontu emotea, bueno, deialdia joan jatzue, eta, bueno, bardo aukazu ez musika eskolako ba, zenbakiak eta kontuak. Ez dakiten galderarik edo oharrik daukazuen, honen inguruan, informazioa txostenean dago. Ba, ez dagoen ez, urrengo puntura joango gara, eta hau izango litzateke, 2022ko urtarri hautzaila eta martxoko musika eskolaren jarduerak eta apirilako aurrerapena. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue ba, ekitaldien laburpentzu bat, zer eukiko dugun hileotan musika eskolan, bale? Eta zer eukiko dugun, ikusten dozuenez, ba, era askotariko ekitaldiak eukiko duguz, bai, musika disfrutatzekoa edo didaktikoak, ikaslek egindako aktibitateak, beste ba, elkarte batzuk, entitate batzuk elkarlanean egindakoak, eta abar, eta abar. Eta bueno, ba, honen inguruan esateko be, oraintze bertan ikasleentzako ba, jardunaldi irekiak daukaguzala musika eskolan, ba, batez bere, ba, instrumentua eta barria hartzera joango diran ikaslek be, ba, zelango instrumento motak dagozan ezagutu dagi esan eta aukeraketa ondo egin alizateko. Bale? Beraz, ba, horretan gagoz, ekitaldiak eta jardunaldi irekiak instrumentuak aukeratzeko. Bale, gero, badago honen inguruan galderarik edo? Bale, ba, horren gora joan gonaz. 2022 urtari dagokion soldata igoera onartzeko proposamena, deialdiagaz batera jaso duzuen soldataren igoera, eta bueno, proposamena parkatu, ez igoera, proposamena baino, eta orduan, ba, boskaketara pasatuko ginateke, ba, besterik ez badago. Bale, aldeko boskak, hau batez. Ederto. Eta, bosgarren puntua, zuzendaritzaren hiruhileko txostena, bete beharrak ordaintzeko legezko epeen bete beharazpenari buruz, ez, apirila, 2021, hiruhile betea. Bale? Bueno, laugarren hiruhile betea, parkatu. Ba, horre, hor daukagu txostena bere bai, eta bueno, ba, honetan esaten den txostena esaten den informazioa, ba, da azkenan epeskan ordaindutako fakturak, ba, faktura elektronikoa bidaltzeko atzerapenari dagokiola, ba, arazoren bat eduki dabe elektronikoagaz, eta gero Andres Isasi Musika Eskolako ordaintzez batez besteko epea 19 egunekoa izan dela 2021 urteko, ba, laugarren hiruhilabetea. Beraz, be, ba, legez barruan ordainketak. Honen inguruan ez badago ezer, ba, azkenengo puntua jorratuko genduke, bueno, azken horrekoa parkatu, kulturretzeko zuzendari kudeatzaileari musika eskolako zuzendaren funtzioak aldi baterako esleitzea berri ematea. Bueno, ba, asko ba, kulturretzeko batzordean zago zanez, badakizue otzailean baimendu genduala kulturretzeko zuzendaria Josean bajan dagoan bitartean ba, kulturretzeko musika eskolako zuzendaria izatea ba, funtzioetan, ez da? Eta bueno, ba, horren barri emotea, ba, protokoloari dagokion moduan. Beraz, Josean bultatu artean, asabiukiko dugu gugaz be musika eskolan. Bale? Bai, Ibon. Bai, guk egiazateko zalantza dauzkagu, batetik bi erakunde hauek nortasun juridiko desberdina dauzkatelako, nahiz eta
nolabaiteko menpekotasun izan udalarekiko, baina nortasun juridiko dauzkate, eta zentzu horretan eskatuko genuke, edo eskatu nahi dugu, edo horren zoi eskatzen dizugu eskatzeko, idazkariaren txosten bat, zeinak esaten duen, erakunde autonomo bateko gerentea, beste erakunde autonomo bateko gerente lanak egin dezakeen, eta horren truke baita ere, bi erakunde autonomo desberdinetako dirua jaso dezakeen. Zalantza dauzkagu, ez dakigu egin daiteken ala ez. Eta zalantza dauzkagunez, eskartuko genuke, eta zelan bi erakunde autonoma nortasun juridiko ezberdina dauzkaten, baina menpekotasun egoeran daudela udalarekiko, ba, udal idazkariaren txosten bat, ba, bueno, egoera salduz, edo egoera horren bidera garritasunea edo ez. Bale, honen inguruan erantzungo dutzu, bale? Izatez, joan danileko kulturetzeko batzordean espediente osoa pasatu zan eta buskatu egin zan. Espediente horretan be, idazkariaren agiria dago, esan ez, prozedura zuzena dela. Bale? Beraz, kulturetzeko aurreko otzaileko batzordean hori pasatu zan. Eta bestalde, persona honek ez dau jasoko dirua soldata esan dagigun erakunde bietatik batetik baino kulturetzetik hain zuzen be, eta hori be esandako txostenean jasota dago. Ja. Eta interbentzio eta idazkaritzaren oneritziagaz. Orduan. Eta batzordearen oneritziagaz. Lan gehigarriagatik jasoko du soldata gehigarri bat, logikoa denez, erakunde batetik. Erakunde horrek gero konpentsatuko dau bere soldata erakunde honekin. Osea, ordaintzen duen hori erakunde honekin. Ara ez. Datu eta udalaren finantzazioatik dator. Orduan batera joan barrean bestera doa finantzazioa. Ez soilik. Eta erakunde autonomoek nortasun juridiko desberdina daukate, eta nortasun juridiko desberdina daukaten heinean aurrekontu ardura desberdinak ere badauzkate. Eta ez da oso logikoa kulturretzeak edo erakunde batek ordaintzea beste erakunde baten egingo den lana, eta gero erakunde horrek beste bigarren erakunde horri konpentsazioa ez eskatzea. Orduan galdera da, bale, kulturretxeak soilik ordaindu behar baldin badu gehigarri hori, kulturretxeak gero faktura edo zerbait igorriko dio musika eskolari? Ez. Eta informazio guztia eta prozeduraldetik informazio guztia, otzaileko kulturretxeko batzordean, txosten abialdu jatzuen eta hor dokumentazio guztia, eta hor daukazue, habilitatu nazionalen organo independienten oneritzia. Beraz, prozedura aldetik oneritzia dago. Eta batzordetik pasatu da, eta onartu egin da. Eta batzorde honetan gaudela, zergatik ez da bilatu kulturretzean bertan, kulturretzean musika eskolan bertan ez dago lan hau egin dezaken langilerik? Ez dago. Eta ez dago, bilatu da, eta ez dago, horregaitik egin da guzti hau, guzti hau azalduta dago, Ibon. Baina, bueno. Kulturetxean. Batzordean, eta... Ja, ezka, erakunde ez doni eta horregaitik, ona da kargu la dación de cuenta, barri omotea. Erratik aldetzen dut amena, erakunde ez doni adako. Bai. Bale, orduan, ez dagoela, hori amen ere nolabiteko txostenak egon barri da. Ez que... txostena, tratatzen dauen txostena kulturetzeko batzordean egonda, ze kulturetzeko zuzendaria danez, musika eskolan funtzioak emongo dauan ez, txostena kulturetzetik bideratu behar zan, baimena emoteko zuzendariari, kulturetzeko zuzendariari, behin-behinean musika eskolako funtzioak hartu da gizan. Vale, beraz, txostena kulturetzetik bideratzen da, baimena. Eta presidenteak, musika eskolako presidenteak egin behar dauena da, egoera horren barri emon, emoten gabiz, izendapenaren barri emoten gabiz, eta baina prozedura nondik datorren ikusita zuzendari barria, edo funtziotan egongo da zuzendari barria, kulturetzetik datorrenez, kulturetzetik kudeatzen da espediente hori. Kulturetzetik
kudeatu daiteke gure ustez baimena ematearena. Baina musika eskolatik kudeatu behar da gure ustez eta argudiatu behar da batetik. Bertoko langileen artean ez dagoela gerente lanak egiteko prest edo prestatuta dagoen langilerik, bestetik ordezkapenik ezin izan dela egin, eta horretarako ere txosten egon, marra, ez da nahikoa gure ustez esan dudalako, osea, bi nortasun juridiko desberdin daukaten erakundeek, erakunde desberdinak dira, kulturretzeak gauza batzuk egin ditzake, baina suposatzen dugu musika eskolari beste gauza batzuk egitea dagokiola, gutxienez. Erduan, nun dago, pertsonal arloko erabaki hori justifikatzen duen musika eskolako egoeraren inguruko txostena. Esandako txostenean dago, dana jasota. Hemen ez? Ez que hau nortasun juridiko ez baina da. Ez que hau beste erakunde bada, hau ez da kulturretzea. Badaki plan gintzetan dagoela biak batzea, baina hau gaur egun ez da kulturretzea. Baina, txosten horretan jasota dago informazio guzti hori. Eta ikutzen dagoan persona, erakunde baten dagoan ez, horretan dago jasota. Gure baduzu fotokopiak egiten dugu eta musika eskolan, osea, baina gauza bera da. Ez nire jakin nahi dut, zergaitik musika eskolan, barne egituraketan ez da bilatu horren inguruko konponbiderik, eta horren inguruko txostena musika eskolari dagokio, ez dagokio kulturretzeari. Kulturretzeari dagokio txosten bat egitea gauza batzuen inguruan, egin du, oso ondo. Baina musika eskolari dagokio justifikatzea zergaitik bilatu behar duen bere gerente denbora baterako beste erakunde autonomo batean, eta hori musika eskolako batzordetan eta txostenetan ez dago justifikatuta, eta hori musika eskolari dagokio, hori ez dagokio getxo kulturari, musika eskolari dagokio. Baina badakizu aldez aurretik badagoala, behin-behinekotasun zuzendaritza bat izendatuta, eta horrekin zan prozesu hori. Gertatzen dena da, baina gauza zehatz batzun gaitik, eta ez noa hemen publikoki esan da, persona baten egoerari ikutzen dotzolako, ez dago, beraz. Datu pribatuetan personaltan sartzen azelako, eta ez dut horretan sartu gura. Kontuz, hemen ez gara sartzen datu pribatuetan, Hemen ez egoen langile bat bere lanpostuari uko egin behar baldin badio beraiak ingo zuragetik, eta horretaz ez gara galdetzen ari. Hori da, egoera bat sortzen du horrek, eta egoerari bilatu duzue irtenbide bat. Egoerari musika eskola honetan bilatu zaion irtenbide hori justifikatzen duen txostena eskatzen ari naiz musika eskolakoa. Eta ez dut uste oso arraro den eskatzen ari zena. Musika eskolari dagokion lana jasotzea. Hauek nahizta udal berekoak izan, aurrekontu berezitua dauzkate, eta batzorde eragile berezitua dauzkate, eta nortasun juridiko berezitua dauzkate. Orduan, honek bere, artezkari batzordenek bere lana egin behar du, bai. Eta lan horretarako hori behar dugu. Bai, eta hori aurreko txostenean, ez kulturetzekoan baizik, eta musika eskolako aurreko txostenean eginda dago. Bale. Bale, besterik badago? Nez, orduan, zazpigarren puntua joango ginateke, galderak eta beste gai batzuk, idatziz ez dugu SB jaso, ahoz, badago besterik? Bai, Carolina? Sí, nosotros habíamos hecho una pregunta que no sé ya si viene a cuento para las anteriores juntas rectoras sobre la situación, queríamos una evaluación sobre la última ola del Omicron, pero creo que ya no procede, lo que pasa es que eso sí lo habíamos registrado y lo menciono, pues como no había habido juntas, pues no la teníamos, ya se quedó obsoleta la pregunta, ¿vale? Pero sí nos gustaría saber que si ha habido algún tipo de distorsión o de incidencia en este tiempo que la música escolar estuvo sin dirección. O sea, que se hizo un proceso para que lo asumiera Xavi en cuanto se pudo, pero sí nos gustaría si este proceso de impas ha tenido algún tipo de consecuencia en el funcionamiento normal de la música escolar o algo así. Ba, esan ginkena da, gertatu den gauza bakarra izan da, ordainketa batzuetan atzerapen apurtzu bat egon dela, baina ordainketetan atzerapen pizkatzu bat egon da, egun batzutan zuzendaritza barik egon delako musika, beraz, sinadurarik ez da egon
egun zehatz batzutan eta egun horrek eragin dauen atzerapen txikia, baina ez larria, atzerapen txikitsu bat, baina ez larria. Esta, ezin da ulertu berez atzerapen modurik, esa, edo legez kanpoko atzerapenik ez dago lege barruan dana, baina gure ohikotasun baterako ba, atzerapen txikitsua. Hori bakarrik ez. ¿Y cuántos días fue este impasse que estuvo sin dirección la música escuela? Hasta bete, unas más menos. O sea, no te lo es hartu datu zehatz moduan, ez dakit aste bete 8 egun edo baina gitzi gora bera. Vale. Borduan amaitutzat egongo dugu gorko batzordea.